Ofizialki, 1913an hasi zela, Tolosako udaltxisturari joan da, San Fermineta guten, ez da? Eta orduan digan, joan da urtean egin duen 100 urte, eta, egin ziguten, omenaldi polit bat, hango udaletxen, aurtene, deitiziguten hotel batetik, maizona betik, eta esan ziguten, sonsoz menos queremos hacer algo, eta beste omenaldi bat egin ziguten. San Ferminetan zer da bereziki egiten dezuena? Nola ibiltzen zarete, nondik ibiltzen zarete, lanaz aparte jaia pixkat ere egingo dezuela pentsatzen dut? Bai. Gutzako ez eta egunero gotze dugu. Egunekola garrantzitsuenak die, San Ferminen unan noski, prozesioagatik eta hola, eta gero 14 oktaba, ez da? Hoidie pixe bat, galazko trajekin takuterianak. Eta gero, jotze dugu egunero, eguardi aldea, 11etan o 12etan hasita ordu bigartola, pasakailek, alde zarrian, eta arratsaldero, bailablia Gaztelu plazan. Eta lan gehiena ite dugu, hango txisturarekin. Batea ite dugu. Esaten da San Ferminak munduko festarik onenak direla, ez dakit zuek rola ikusten dezuen, nola pentsatzen dezuen, zuek tolosarrak izan da? Dudik gabe. Munduko festarik hobenak San Fermina die. Ez dago, ez dago koloreik. Tolosako udal txistulari banda duela 100 bat urtetik Iruñara joaten ari da, zuek txistulari bezala zenbat urte dara mazkizue? Guazi ginen, 1900 eta 1972an. Orduan utzi zuen lezeak, eta orduan hasi ginen egun. Nik aurten egin ditut 39 urte. San Ferminetan, txistua gotzen. Urte asko bertara juten, jaiak ere ikusiko zen juzten, ez da aldaketa bat edo izango zutela lehendik gaur egunera? Bai, aldaketa baina hundia gaina. Lehengo gauak adibidez izatea ziren, goingoak baino askoz farra izatea zen, ez da? Guaine jendean ikusten gauetan eta gutxio ibiltzea. Gero beste alde batetik guk ezatu gendun hasieran, gauen atatze ginean askotan txistuakin atatze ginean, ez da? Eta tebiltzen ginen taberna jotzen dela, gaurko nian hori ezin dezu pensatu ere, taberna guztietan musika topea jarrita dago, eta hortik asko aldatu da, ez da? Iruñako txistulariekin harreman handia dezutela aipatu dezu, beraiek ere Tolosara etortzen dira San Juan egunean prozesioan jotzea. Bai, goizetik etortzen dira, goizen ite dugu Diana, bi bandak elkarrekin, gero jotze dugu musika bandakin, mentzan nagusia jun, prozesioa, eta gero konzertu ere bai, dena elkarrekin ite dugu. Gu amistadea handia dugu, eta pentsatzen zuen, imeste urte biligea beraiekin, baina ez du zer izan olako ez dakit sarretu eta baina ere. Eta orduan, imeste urte, gu gautza eta beraiek honea pentsatu. Harreman oso handia dugu.